Zuek bideutz sartu zen duen, bai, guen dela urte bat zuek, musikari batzuk elkartuteo, zeatik gintzen duen aukera hori? Bueno, gukin genuen praktikoki, arrazoi praktikotan, guk orduan hor geundenok esan ozenkin hasi ginen. Fermin Gurizak lauta margarren amarkadan sortu zune diskoetxe hortan hasi ginen, eta gero hori metak bihurtu zen, eta gero metak itxintzan momentu baten. Eta orduan praktikoki, hor diskoetxe begera ginen, da orduan beste zoze egin berrak geneuken, da danok harrapak ginen zen olako zea baten, ez? Ni justu zebra diskue egin berri, metak itxizan, batzuk zate be horretik itxizalan, ere diskoa hori zen da, itxizte internu, ere disko azkena izan zen. Eta hori praktikoki, egin berra zeon, erabaki berra zeon, baina nik uste geixen bat ideologikoki genula aukera bat, ez? Eta izan zen, geukiki, azkenin, eskarmentu bat geneuken, disko batzuk nire hiru disko inde neon, eta nik uste geixen bat Lizabo eta nire taldekide dien inoren eroniko jendikin, gure referentzixe pixkete bazien olako diskotxe amerikano independente batzuk, eta hola, ez, beha senetiko erie, esan ozenkinake bai, izango nuke, eta gero metakena, nik uste esan ozenkin bere garaxen, ni akordatzen nahi zoin dela gutxi ikusi nun, nire baterixen furgonetan, ez ordaindu ez dakizen bat baino gehiago, ez, diskotan, hori esan ozenkik eintzun, ez? Eta hori zan, azkenin Fugatzi eta holako talde amerikar batzuk behasen diskografikatan indeko filosofi bat, ez? Osea, ez pau $10 baino geixo disko hau, ez? Da horren, ez nahiz akordatzen zen mazan, 1000 peseta o 1200 peseta, ez pau hau baino geixo diskuk, ez? Lehen esan dizut, oin krisize daola, baina lehen kriston abuzuen dela, eta orduan zaila dela jendine implikaixo bat, oso gaizki hau baina lehen zoraharri ontzeatenin oso garesti handi diskuk, orduan nik uste hori adibidez esan ozenkiri eta Fermine olako gauze asko aitortu erteizkola, eta guk hor ikasiteko eta ikusiteko gauzekin bideutz sortziera oki genuen. Eta orduan, bideutz da gure nork bere diskuek gero hazin da, talde asko gaude, eta, ez da, bate formula magikue, nor bere diskue eiteu, eta gero, danantzat lieken zenbait gauze, parteka huitetu, errezo dalako hola. Da, niretzat esperientzi ederra, niretzat musikie da, musikie ikesunin beti zate lanea jutena izan lanin ez da bete aldatzeik, irakaskuntzan ezagize, ez? Oin lomtzen kontra, ingoten berdana, eta zaxatzen nahi zanek kritiku izeten, baina zana ez da nik sortuten gauze bat, ez? Orduan, norbeak sortuteko gauzetan nahi behintzat gustatzen zate, ados ez nahon gauzei kontra egiten zaxatzi, eta geure eraikie, eta, zenbaitetan logika antikomertzialai, jarraitzi ez antikomertziala dilako, baizik, komertziala igual ez da belako zertan, hori ez dalako arrazoi bat, komertzialidadi ez dalako arrazoi bat zea danetan, ez? Bat ematek zango horire estrategi komertziala dara, holakuke ajuitu, ez? Nik uste askotan bide malkartzuna eta harritxuna hartu deula, bideutzen da, ni oso guztana, da horren gainetik lagun megea, lagun handi segea, eta bentzit horre sortu genunan ingurun, da ez da gutxien beste urtetak ez da gutxi.